Grabatzen ari garen unean gaueko 12:29 minutu igaro diren honetan, Egigurenek eta Bikuñak Zubizarreta eta Morga Etxebarriaren aurka Idia Zabalen jokatu duten binakako B-serie txapelketako finalerdietako ligaxkako hirugarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisi egingo dugu. Favorito ziren Egiguren eta Bikuña eta ez dute hutsik egin 22 eta 21 irabazi ostean eta honen bestez baditugu lehen bi finalistak Egiguren eta Bikuña izango dira hain zuzen ere. Gogoratuko dugu joan den astean maiabian jokatu zutela biek ala biek, batetik Egigurenek eta Bikuñak 21 eta 15 irabazten joan ostean 22 eta 21 galdu zuten Senar eta Eskirozen aurka, eta Zubizarretak eta Morga Etxebarriak berriz errazago 22 eta 13ko emaitzarekin galdu zuten Salaberria eta Gaskueren aurka. Honen bestez, bi bikoteak oso testu inguru ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, batetik Egigurenek eta Bikuñak irabaztearekin aski zuten finalera selkatzeko, Zubizarretak eta Morga Etxebarriak ez zuten euren esku izan ere, batetik 22 eta 12 irabazi beharra zeukaten, eta bestetik bigarren norgehiagokan Zubizarretaren herrikide den Senarrek eta Eskirozek irabazi egin behar zuten, beraz gauzak oso zail zituzten, baina hala ere azkenera arte saiatu dira. Partida hasiera oso ona izan da Egiguren eta Bikuñarentzat, lehendabiziko 3 tantoak eurek egin dituzte eta nik uste lehengo asteko kolpearen ostean eurentzat ere partidan horrela sartzea oso ona zela, baina berehala aldatu dira gauzak, berehala orekatu da partida. Izan ere, Aimar Morga Etxebarriaga gaur esango nuke finalerdietako beste bi norgehiagoketan eta sailkapen fasearen, final zortzirenetako sailkapen fase horren azken zatia baino askoz ere freskoago ikusi dugula. Gaurkoan tarteka agindu du, atzetikan badakigu lapa bat bezala dela, eutsi eta eutsi, gainera baliabide handiak ditu Amorebi eta Etxanoko atzelariak, eta horrek partida bere aurka partida jokatzean partida luzeak jokatu behar izatera eramaten ditu pilotariak, aurkariak, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da. Gainera atzetikan asko kendu du eta ondorioz Egiguren hasieran lotu xamarrik ikusi dugu, errematean etzebilen bat ere fin, Azpeitiarra hor Zubizarreta kontraerasoan min handia egiten zion, gaurkoan irei Zubizarreta lehengo astea baino asko zobeto ikusi dugu, azkenean lehengo astean hilabeteren ostean berragertu zen ataungo aurrelaria eta beti erritmoa hartzea eta are gehiago profesionaletan partida oso exigenteak direnean eta abar zailagoa izaten da, baina esango nuke Iraitz Zubizarretak lehengoan hori nabaritu zitzaiola Zubizarretari, baina gaurkoan ez hainbeste, izan ere hasieratik erasokor jokatzen hasi da, eurek ezer gutxi zuten galtzeko, azken finean oso zaila zen, eurentzat finalera selkatzea errealitatea horixe zen, lehen bi partida galdu ostean, baina aukerak hortxe zituzten eta Zubizarreta ez dakikildu, inondik inora ere, eta Morga Etxebarria esango nuke lehen zatian partida handia induela, ondorio 7 eta 4 aurreratu dira, eta hor Egigurenek eta Bikuñak ikeragarri sufritu dute, zergatik iraganeko mamuak etorri zaizkielako behar bada, lehengo astean kolpe oso horra jaso zuten, 21 eta 15 irabazten joan da gero 22 eta 21 galtzea ez da bat ere xamurra inorentzat, eta hori buruan zutela ibiliko ziren ziuraski Egiguren eta Bikuña, eta hor 11 eta 9 ere joan dira, baina hor egondagakoa. Azkenean 12. tantoa egiten baldin bazuten Zubizarretak eta Morga Etxebarriak behar bada zalantza gehiago sortuko zizkien. Noski, Egiguren eta Bikuñari, baina ez dute egin 12. tanto hori, eta oparitu egin dute gainera, eta orduan bete-betean sartu dira partidan Egiguren eta Bikuña, 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira, jada 13. ere berehala egin dute, eta ondorioz hor geratu dira Zubizarreta eta Morga Etxebarria finalera sailkatzeko aukerari gabe, eta hortik aurrera jada nagusi izan dira, 18 eta 14 iritsi dira bigarren etenaldira, Bikuña atzean sendo ikusten genuen, Morga Etxebarria ere, biak ala biak oso fin aritu dira, Zubizarreta jarrera aldatu gabe, kontraerasoan, erasokor, eta Egiguren ikusten genuen behar bada apur bat partidatik kanpo naiz eta
12 eta 11ko horrek eta Zubizarreta eta Morga Etxebarriak 11 eta 9 horretan egin dituzten bi huts horiek apur bat auspo gehiago eman dioten, ez, Azpeitiarrari. Eta azkenerako 21 eta 16 zioazen irabazten, jada tantu bakar batera zuten finala, baina 17, 18, 19, 20, 21 ere iritsi dira Zubizarreta eta Morga Etxebarria hor logikoki iraganeko mamuak inoiz baino gertuago izan dituzte Eigurenek eta Bikuñak, baina 21 nazioa zela jada tanto gogorrak jokatuta, 21 nakoaren ostekoa 22 hori ez da hain luzea izan, atzean Bikuña sendo ikusi dugu, gustatu zaitiño Bikuñaren azken zatia batez ere. Orain artean nahiko galtzaile ikusi dugu, baina gaurkoan ez du hainbeste galdu azkeneko pilota horietan berak, baizik eta gehiago izan da aurkarien meritua, eta azkenerako Eigurenek erremate zoragarri egin du, eta 22 eta 21 irabazi ostean finalean dira Eiguren eta Bikuña ikusiko dugu orainea, Salaberria eta Gaskue edo Senar eta Eskiroz dituzten aurkari.